Kaixo, azalduko dugu Moodleen kalifikazioak nola esportatu. Eta egingo duguna da, inikara eman. Jardueren kalifikazioak. Gure ikastaroan gaudela, joango gara kalifikazioetara, eta hemen ateratzen zaizkigu kalifikazio guztiak, jarri ditugun guztiak. Baina egingo duguna da, batzuk esportatu. Hemen beran daukagu esportatu. Eta hemen ateratzen zaizkit egindako jarduera guztiak, baina nik ez ditu nahi guztiak. Alde batetik, hemen taldeka egin daitek. A gela eta B gela. Orduan, bereiztu beharko. Hemen esango diot, aukeraketak kentzeko, eta nik lehenengo ebaluazioan kompetentziak lantzeko jarduera hauek egin ditut. Eta lotu ditut kompetentziekin. Deskargatuko dut, Excel moduan, jaitsi. Hau da deskargatu dudan Excela, eta hemen dauzkat lehenengo jardueraren emaitzak, kalifikazioak. Orduan, hau, hemengo kalifikazioak eramango ditut inikako nota partzialetara. Joango naiz inikara, lehenengo kontua, jarduera lotuta dago lehenengo kompetentzia espezifikoarekin. Joango naiz ona, importatuta dauzkat kompetentziak, zerrenda, orden berdinean egon behar du. Orduan, hemen, lehenengo kompetentzian, sortuko dut partziala, eta hemen egin behar dudana da, notak itxatxi arbeletik. Eta hemen Exceleko zutabe hortan zeuden notak kopiatuta dauzkat, orduan hemen itxatxi. Eta bi bakarrin euskanez itxatxi dizkit. Eguneratu, eta hemen atera zaizkit. Lehenengo kompetentzia lantzeko, jarduera hau egin dut, baina beste bat ere, berdina egingo dut. Gogoan hartu, lehenengo kompetentzia lantzeko, bi jarduera hauek egin ditu. Beraz, bigarren jarduerako kalifikazioak ere, eramango ditut. Kontrol C, sortuko dut beste azpi partzial bat, lehenengo kompetentzian, eta hemen itxatxi. Arbeletik, Kontrol V, eta eguneratu. Eta hemen agertu zaizkit. Ez badira agertzen freskatzeari eman eta agertzen dira. Eta horrela ja, lehenengo kompetentzia ebaluatuta daukat. Eta hau egin beharko genuke, jarduera guztik, joan sartzen, Moodleen egin ditugun jarduera guztik, joan sartzen, eta horrela osatuko genuke, kompetentziak ebaluatzeko egitura. Agur.